Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik gerota gutiago falta da korrika atarratzen hasteko eta hegoaldean zubia eginen baitute hotelak bete-beteak ditugu jadanik. Bertzalden gogoratu igande untan herriko bozen lehen itzulia ospatuko dela. Korrika atarratzetik abiatuko den egunean, antolatzaileek 5.000 pertsona bertaratzea aurre ikusten dute. Hainiz jende, atarratze bezalako herri batentzat, eta beraz, hoai badu hainitz hilabete lan talde batzuek hori lantzen dutela, beraz, bai logistika mailan, seguritate mailan, izanen dira aparkaleku desberdinak, bai autoentzat, autobusentzat, furgonetekin diren jendeentzat ere bai izanen dira batzu. Jende pilaketak saiesteko irteeraren eguneko ekitaldiak 3 gune nagusitan banatuko dira eta Euskal Herriko txoko guztietatik bertaratuko diren bisitariei autopartekatzeak egiteko edo garraio publikoan etortzeko eskatzen diete. Atarratzeko plaza honetatik korrika aterako den egunean, bisitariekin herriko biztanleria 10 aldiz biderkatzea aurre ikusten dute antolatzaileek eta horietatik askok gainera gutxienez gau bat edo gehiago igaroko dituzte bertan. Herriko eta inguruko ostatu guztiak beteta daude jada, ez da lo egiteko lekurik gelditzen. Atarratzetik hasi, Mauletik pasa eta Zuberoa osoan ez dago lekurik, ez ostatu, ez apartamentu turistiko, ez da nekazal etxeetan ere. Bai, esaki nizu azabauen erdian korrikako atarratzen izanen dela, eta egu berriaren ondotik hotelik horro beterik zera. Non, il n'y a plus de place. On est désolé, l'hôtel est complet, on a 26 chambres et toutes les 26 chambres sont complètes à ce jour. Irteeraren eguna gainera, Hego Euskal Herrian jaieguna dela jakinik, askok zubia probestuz, astebururaino luzatuko dute euren egonaldia. Eta gero badugu maskada larrainen, onin sentena probatzen die, ruiteko maskara ikustera. Atarratzeko turismo bulegoak horretarako, asteburu horretan, eskualdeko hitzordu eta bisitaleku ezberdinak biltzen dituen gida plazaratu du. Prestatu dugu gida tipi bat, lau horriko gida simple bat. Jendea hemen egonen baita, badakigu egonen dela egun zonbait zuez, beraz hortan aipatzen ditugu pixkat Siberoan eta atarratzen egiten aldiren aktibitate guziak, ibilbideak, ikuspunduak, turismo bulegoan badugu esposaketa bat, mitologiari buruz eta maskeder buruz. Atarratzen korrikaren abiatzean espero den bisitari kopurua aurre ikusita, antolakuntzatik, emandako jarraibide guztiak jarraitu eta errespetatzeko eskatu dute. Euskal Konfederazioak herriko bozen atarian euskera sustatzeko hautagaiek duten prestutasuna erakusteko Euskal Barometroaren emaitzak aurkeztu ditu. Datuekin aski konten gira. 28 zerrendek erantzun dute, 27 herri desberdinetatik, herri handinetatik, herri tipinetarat baitugu erantzunak. Baginakena, ariketa zaila eskatzen ginela hautagaiei, ez ginen printzipiozko engaiamendu bat eskatzen, baina neurri konkretuak hartzea eta neurri konkretuak azaltzea. Barometroak 5 ardatz ditu, euskeraren hizkuntza politika, transmisioa, prestigioa, erabilera eta ikusgarritasuna, eta alor horiek jorratzeko 20 neurri. Hautagai bakoitzak erantzun garatu bat osatu du, zer egiteko prest den eta nola azalduz. Badugu, hainitzetan, hautesleak argitzeko manera, engaiamendu konkretu batzuekin eta azalpen batzuekin. Honekin batera, Konfederazioak azpimarratu du, barometroarekin hasi zirenetik, gaur egunera, euskerarekiko jarreran bilakaera bat ikusi dutela. Dola urte batzu, Eskol Konfederazioak interpelazioa egiten zulaik printzipiozko engaiamenduak eskatzen genituen. Euskaren alde edo kontra, hori zen lehia nagusia. Ikusi dugu azken urteetan ez dela gehiago alde edo kontra izaterik, denak alde dira, orai galdera eta urratsa eman dugu, da nola obratu
aldekotasun hori. Barometroaren emaitza guztiak herritarren esku jarri dituzte Konfederazioaren webgunean, herri bakoitzeko hautagaiek zein prestutasun duten ikusteko. Eta ondoko agintaldian ere, euren konpromisoak bete dituzten edo ez neurtzeko balioko du tresnak. Arratsaldeon berriro ere ikus-entzuleok eta ostiralero bezala hementxe gaude, gure hitzordu proposamenak zuei egiteko, hauteskunde eta korrikatik haratago ere badirelako gauzak eta Frank, zuk zure herrira emango gaituzu, Senperera, han herritarrek elkarrekin bazkaltzea deliberatu bai duzue. Bai, bazkaldu eta elkarrekin kantatu ere, gauza ezaguna da, Senperen badela kantuzaletasun biziki handia, errepertorio zabala ere, errikoa eta ego lapurdikoa nola ez, eta tarteka egiten da, urte guziz ez, baina 2 urtetik behin, 3 urtetik behin edo ora, erri kantu bazkaria, Senpereko Zaldubi ikastolak antolatzen du hori, aurten integrazio batzordearekin ere, eta elkarte horren alde nola ez, eta orduan parada izaten da aspaldiko kantuak berreskuratzeko, azken 20-30 edo 40 urteetan ere lan handia egin da, aspaldiko errepertorioa biltzeko eta berriz idazteko, zeren kantu frango bertsoak baiziren, eta bertsu horiek pastu dire ahoz-aho, baina berbait dire, eta gogoan txiki idatzi ere bai, zenbait liburu eta agertu dira azken urte hauetan, eta beraz horiek oro eta gehiago aspaldiko kantuak, oraingoak, Senperekoak, baina nunbaitekoak ere, giroa nola gerta azkenean, nola pizten den giro hori, eta hitzordua egan bezala Inarrian izanen da, Inarria baserrian, Ibarrun auzoan, eguerditik goiti, beraz aperitifa, bazkaria, eta gero, bazkari horrek afariaren ordutegia ere atsemanen du, hola izaten da usaian, eta gainera, ongi izanen da ere, pausatzeko pixka bat, herriko boz hauek gatz eta piper gartzen baitute gure herrietarat, baina bozka bulegoetarat gana intzin, beharko da pixkat pausatu, elgarrekin kantatu, eta ikusiko zeateako den, Senpereko Zaldubi ikastolaren alde, herri bazkaria, beraz, larun batuntan. Osondo Frank, ikusiko dugu, bazkari hori luzatzen balima da agian norbait bozkatzera zuzenean joango bai da, garrantzitsua usai hauek mantentzea, eta beste bazkari edo kantu bazkari bat ere proposatuko dizuegu, hau hemen Baionan, Biltxokon hain zuzen, Baiona hundian, Agustindarren karrikan den Biltxoko horretan, badakizu, euskara sustatzea helburu duen elkartea, larun batero ateak irekitzen ditu jendearentzat, azoka garaian euskara ere presente egon dadin Baiona handian, eta larun bat honetan gure irratiaren aldeko kantu bazkaria egingo da bertan, dakizuen bezala gure irratia zailtasunetan da, dirua behar dute, digitalizazioaren karietara ere hor zulotxoa dute, azken urtetan diru laguntzak mantendu egin dira, eta gastuak handitu, eta beraz, dakigun bezala garrantzitsua da horrelako irratiak ere mantentzea, euskarak bere presentzia eta lekua izan dezan, korrika aipatu dugu, garrantzitsua 2 urtez baina eguneroko lana ere beharrezkoa da, eta noski euskaraz informazioa ematea ere bai, hemen Euskal Telebistara egiten dugun bezala, baina baita ere beste irrati batzuetan, gura irratia kasu eta esan bezala Biltxokon kantu bazkaria egingo dute gure irratia sustengatzeko, 15 euroren truke eta lekua hartzeko, jakin anitz ez direla geratzen, baina 06-6-5-8-7-4-0 telefonoa lekua hartuta, Senperera ez bazoazte, hemen Baionan gure irratia babesteko aukera, bertan ere, usaia eder hori mantendu ze kantuan eta mahai inguruan, eta Nerea, justuki horrekin lotuta, gaur gauean, larun batean, baizik eta gaur gauean jada baduzuzuk beste proposamen bat. Bai, eta euskarari lotuta baita ere, kasu hontan korrika kulturalaren beste hitzordu garrantzitsuetako bat, korrika gala izena jarri diote, beraz gaur gaueko 8:00 altzain, herriko gelan izanen da, berritza elkarteak antolatuta, Xiberoko dantza eskolak, Aitzina Biga dantzariak eta kantariak, berritza, Gazteluko lagunak, Txingilika, kantalotx eta musikalde izanen dira beraz gala horretan, badakizu atzerako
kontuan sartu gara, datorren ostegunean beraz atarratzetik aterako baita korrika, beraz hitzordu hau ere garrantzitsua eta Xiberuan jarraituta gogoratuko dugu baita ere maskaradek aurrera jarraitzen dutela eta beraz igande hontan idozen mendin izanen da maskarada eta inauterik giroan ere jarraituta libertimenduak azken libertimendua izanen dugu bihar Azparren izanen da, goizeko 10:30 goiti, otsaila astapenean edo hasi ginen, dagoeneko libertimendu ez hitz egiten eta iritsi gara amaierara, esan bezala azken libertimendua, bihar goizeko 10:30 Azparnen. Oso nerea, mi esker, amaierara edo hasierara, ez dakit udaberria astera baitoa, Loretxo zinguratuta ematen dizuegu gure gaurko agurra eta libertimenduko irudi eder hauekin igandera arte pasa asteburu on eta izan ongi.